has gaitezen modularen instalazioa eta erregistroarekin. Lehenik eta behin inika.net webgunean sartu eta moduluak atalean inika SMS-era joango gara. Bertan ikusiko dugu hemen eskubiko atal honetan aukera degula modulua jaisteko euskeraz edo erderaz. Gu jaitsiera euskeraz egingo dugu. Moduluak benetan gutxi okupatzen du, beraz jaitsiera nahiko azkarra da. Ikus dezagun nora etorri zaigun, hemen daukagu. Horra. Bertatik instalazioarekin hasi gaitezke, beraz klik bikoitzarekin. Bueno. Modulo hau inika zerbitzarian instalatu behar dugu eta inika karpeta dagoen leku berberean, beraz normalean C archivos de programa inika karpetan. Hurrengoa eta listo. Beno, eta zer egin behar da sistema honetan lanean hasteko? Zeintzu dira lehenengo urratsak? Moduloa hemendik abian jartzen baldin badugu, goiko partean ikusten dena da orain momentu honetan 0 kreditu ditudala. Horrek esan nahi duena da sistemak zerbitzu honetan erabiltzaile bezala ez naula rekonozitzen. Orduan egin behar dena da inika da deitu eta hemen ikusiko dugun zenbaki hau erraztu. 5, 6, 5, 5, 5 eta bar. Zenbaki hori ikastetxe bakoitzarentzako bakarra da. Horren bitartez inikan zerbitzu horretan ikastetxe bati alta emango zaio. Hortik aurrera egingo diren erosketa guztiak oso erraz egiten dira. Hori egin gabe norbaitek erosketa bat egitea nahiko balu, ikusiko dugu nola sistemak errore batekin erantzuten duen. Zure kontuan kargatzera goaz 10 kreditu berri, baina karga ezin izan dugu burutu eta arrazoia esan dizuedan hori izan da. Beno, eta behin inikara deitu eta erabiltzaile bezala alta eman badigute, hortik aurrera esan bezala erosketak oso horreza dira. Tortzen nahi zonea, zenbat kreditu erosi nahi dituzu, defektu 10 dira, onartzen dugu, eta zure kontuan kargatzera goaz 10 kreditu berri, ziur zaude, bai, eta horra nola 10 kreditu berri gehitu dizkigun. Honek lehen ikusi dugun bezala, badu eragina erosketetan, konsultatara joango bagina momentu honetan, eta nire erosketak zerrendatu, ikusiko dugu 10 kreditu berri hauek erosi ditudala data honetan, barkatu gaurko egunez, eta ordu honetan.